Guriana, ama neba bihozien, 7-8 urtien, zer egin nulino da izena. Gerra denbora. Gerra. Hori be esan behar dugu, eta esango dugu zizenak eta... Bai, da... Tio Santi, lehenengoa, anai unitatik, osea, ama nebia... Hori gurtu bai. Gurtu bai. Bile joazien, bata, zaibigeinen den voluntario zan trintxea egiten, gaztia, Ramon. Ramon gurtu bai. Baina hori nira aman neba gaztia. Horra rapero impresionero, da gero italian nuekin biziketak inebestian, sartu den bera kontuen, Basila Ebroen lineate. Ebro danak korriren. Tortosa neurrien aurte, italiano zen baten, batalloi baten, biziketak egitea. Dan arrepen presionero, de dueso da galen, dueso no zane, luzero. Da gura mak, pasan bizkitan, hakiun dueson daurata. Aile guzanien, antretako zu bize, ino zera gitzizkut nunde. Da nunde ikusten deusen ikusuan, garbitzen ero, baintan ero, zerien, karteleru eta kartelan dausunak. Da, koio errepatzen gure nebieri, tierra moneri, paketi duatzen da guri eman gaztaien, ardezi gozinez, gaztai eta maletan. Da, beti izaten, bota iztezuna. Piraina moduena regular paketien biuzin, karraka paklo, horretik kendu. Beti kendu. Ja, bertan, jolko bat. Bueno, horretako kontasku zen. Hori Santi, eta beste... Hori Ramon. Ramon, barkatu. Eta beste... De beste Santi, egon zan Republikan nuegero gudariz egin frentien. Da, bere kontu ordo gordoko, hemen markinen egon, arrate aldien egon. Galdu eros egin da, pantesan Frankoen alderiko batalloa baten sartu zen. Da, ateteren, da, han. Da, ezen jakin ez zebe etxeatorik, etxeator zan egin bat kontu ben, esan, jasan handa, medaioa bat, emozioen por méritos de guerra, Frankoen irudi bat, eta medaioa bat. Beste gazti erakusten zenien. Esaten, harrako gano, beste zego, mentizen, tintan, zateko nazun tiruak, neure kontra. Esaten. Harekin divertitu egiten zango.